Prest? Ya está. Bai? Ya da la zaudete? Bai. Abesti hau nera nahiari egin diot, betiukegu kriston konexioa, oso mutil sensiblea da eta oso azkarra, oso berezia da. Eta beti izan gara batera jungeanak, eta batean orkesta zuzendaritza ikastea junda Bartzelonara, eta gehatu nintzen ni etxean, ama pneumoniak intzeon, baina pneumonia oso fuerte batekin, falta zitzaidan pixka bat janitz. Naniren etxea horregatik da, ze janitz ez nekin esaten txikitan, eta nani deitzen nion. Zuen parantza naiz, eta joko dizuet naniren etxea. Bale. Grabatzen. Etxeak ez du zentzurik zugabe, lehen osatzen zuten zazpi lorek, eta orain aldegin duten bi hoiek, haien kabuz arnasten dute. Sustraiak naiz da beti egongo diren batzutan, ekaitzi beldur diet lurrarekin, lotura hausi duten ez batzutan, ekaitzi beldur diet. Zure melodiak ditut barnean, badakit hortza biltzala airean, noten maixu zaren bitartean, zainduko dut nik etxea, zainduko dut nik etxea, zuk segi beti hortik da bidea. Badira hilabeteak, ez direla gure barreak, noiz pasa dira urteak, lo hartu nuen bidean. Badira hilabeteak, ez direla gure barreak, noiz pasa dira urteak, lo hartu nuen bidean. Ekaitz hauek beldurtzen naute, nagusiak jada ez du hitzik egiten, minagian dut ez du arnasten, lehen bezain beste, zuzeunden bezalaxe. Zure melodiak ditut barnean, badakit hortza biltzala airean, noten maixu zaren bitartean, zainduko dut nik etxea, zainduko dut nik etxea, zuk segi beti hortik da bidea. Zure melodiak ditut barnean, badakit hortza biltzala airean, noten maixu zaren bitartean, zainduko dut nik etxea, zainduko dut nik etxea, zuk segi beti hortik da bidea.